Grabatzen ari garen unean, gaueko 11:00 34 minutu igaro diren honetan, Bartzelonak eta Paris Saint-Germainek Montjuïc futbol zelaian jokatu duten Txapeldunen Ligako final laurdenetako itzuliko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Paris Saint-Germainentzat izan da 1-lauko emaitzarekin eta honen bestez guztira 4-6ko emaitzarekin Frantziarrak sailkatu dira Txapeldunen Ligako final erdietara. Beste norgehiagoka bat ere izan da gaurkoan, kasu honetan Borussia Dortmundek eta Atletico Madrilek Signan Iduna Parken jokatu dutena, Alemanian hain zuzen ere, eta bertan Borussia Dortmundek garaipena eskuratu du, beraz ligan jokatzen duten bi taldeak, Barcelona eta Atletico Madrid kasu honetan, kanpora joan dira Txapeldunen ligan eta liga, Reala eta Sevilla ere kanpoan geratu ostean, Real Madriden menturan geratzen da Txapeldunen ligan, eta aldiz Frantziak eta Alemaniak badituzte euren lehen bi ordezkariak. Hauek esan da, gogora ditzagun bi talde hauek asteburu honetan egindakoak, Bartzelonak bere aldetik utxeta bat irabazi zion Kadizi Karrantzan edo Mirandian, eta Paris Saint-Germainek berriz, kasu honetan, asteburu honetan, ez du norgehiagokarik jokatu, eta beraz, deskantsatuta atxeden ongi hartuta iritsi dira Frantziarrak. Hamaikakoak errepasatuko ditugu, Xavi Hernandezen taldea honelaxe atera da, Ter Stegenekin atepean, lauko lerroa atzealdean Jules Koundé eskuine galetik, Joao Cancelo ezkerre galetik, Araujo eta Kubarsi gaztea atzealdearen erdialdean, zelai erdian Gundogan, Pedri eta De Jong, eta goian eskuin aldetik Lamine Yamal, ezkerraldetik Rafinha, eta goian puntan Lewandowski. Aldaketa handirik ez, Kadizen aurka jada egin zituen aldaketa desente Xavi Hernandezek, eta gaurkoan noski zituen jokalarietatik onenak atera dituela esan daiteke. Baita Paris Saint-Germainek ere, Luis Enrique honelaxe atera da. Donnarumarekin atepean, lauko lerroa atzealdean, Nuno Mendes ezkerre galetik Arraf, eskuine galetik Lucas eta Marquinhos atzealdearen erdialdean, zelai erdian Fabian, Vitinha eta Zaire Emery, eta goian ezkerraldetik Barkola, eskuin aldetik Ousmane Dembele, Bartzelonan sasoi batean jokatutako jokalaria, eta gero Kylian Mbappé izan da. Beno, norgehiagokaren hasieran bitaldeen planteamenduak nahiko garbi genituen, ez? Biek ala biek irten behar zuten erasora, gainera jada Txapeldunen ligan fase batetik aurrera, Txapeldunen ligan orokorrean norgehiagoka guztiak dira zaiak, baina fase batetik aurrera jada txantxak alde batera utzi beharra daude, ezin da inondik inora espekulatu, eta bitaldeak erasora atera dira, baina logikoa den moduan Paris Saint-Germain beste puntu batekin irten da, atzetik baitzen markagailuan, lehengoan Printzipeen parkean ustekabeko porrota izan zuten Bartzelonaren aurka, esan behar bada, ustekabean irabazi zuten kuleek, eta partida ona egin da hori bai, partida ona jokatuta, eta gaur Paris Saint-Germain zen proposatu hartzuena, eta hasieratik saiatu dira Frantziarrak. Baina hasieran saiatze hori, naiz eta Dembelek bere oinetatikan baloi asko igaro, Barkolaren oinetatik ere zerredo zerre igaro da, Vitinha ere saiatu da behar bada norgehiagoka hasiera horretan, ez, bere postua dena baino aurrera xeago jokatzen, eta horrek Bartzelonako atzealdea ondoratzen zuen edo saiatu dira, baina 12. minutuan Lamine Yamalek baloia hartu du, eta ezkerregaletik Rafinhari bigarren zutoinean ipini dion erdiraketa baten ostean, Brasildarrak oso bolada honean dagoen Brasildarrak Rafinhak lehen gola egin du. Bartzelonarentzat sekulako autoestima txutea izan da hori, baina ez da nahikoa izan, hortikan aurrera, eduki ditu ez, minutu batzuk Bartzelonak pixka jokoa ere kontrolatu duena, baina 28. minutuan norgehiagoka erabat balintzatu duen jokaldia iritsi da. Kasu honetan Barkola eta Araujo izan dira protagonistak,
Paris Saint-Germaineko jokalari gazteak baloia hartu du, arean sartu aurretik, iaia bakarrik zegoen Kubarsi beste aldean baitzen eta Araujo atzetik baitzuen, Araujok eskua sorbaldan ipini dio, baloiarekin lasterka zioala eta baloia ez du inondik inora galdu Barkolak, eta Barkola erori eginda, lurrera bota edo erori eginda, eta epaiak Araujori txartel gorria erakutsi dio azken atzelaria zela, eta nik uste hemen epailearen interpretazioa izan dela pixka bat egia da Barkolak baloia oso kontrolatua duela eta Pau Kubarsi beste aldean dagoela, ze Araujok eta Kubarsik horixe esaten zuten, ez? Barkola bera bakarrik zioa, baina Pau Kubarsi beste aldean zegoen Araujo atzetik zuenean, eta Pau Kubarsirekin behar bada Barkolak ez omen zuen hainbesterainoko abantaia, nik uste hori falta adierazten badu epaileak txartel gorria dela. Eta noski gero Barrak ezin izan du atzera bota, ez duzulako noski falta bat kenduko, erabaki bat hartu duzunean, eta erabat baldintzatu du, esan bezala horrek. Eta, Bartzelonak jada, hasieratik aldaketak egin behar izan ditu, eta 34. minutuan, esango nuke, ordura arte, Bartzelona etzegoen, esan bezala erasorako tendentzia horretan, behar bada gaurko norgehiagoka hasiera batean etzen aurrelariek distira ateratzeko eguna, bai behar bada minutu batetik aurrera zer esango dugu, 50-60 minutuan, Bartzelona aurretik izango balitz kanporaketan jada Paris Saint-Germainek atzealdea ere iaia zelai erdian ipini behar duenean, hor behar bada aurrelariek eta muturreko jokalariek eta zulo gehiago aurkitu zitzakete, baina etzen kasua, Paris Saint-Germain oso erne zegoen bai atzealdean eta bai aurrealdean, eta Barsak bere unea bilatu nahi zuen, bazekitelako behar bada burua asko joaten baldin bazitzaien erasoan, gero Mbappek, Barkolak, Zaire Emerik zuloak edozein lekutatik bilatzen dituzte, eta hor Bartzelonak buruarekin jokatu behar izan du, baina hala ere egia da, egin dituen eraso apurretan oso eraginkorra izan dela, ez? Hau da, Lamine Yamal, esate baterako, Bartzelonaren aukera bakarreko pasea eman duen jokalaria izan da, eta Rafinhak sartu du gol hori, baina kontua kontu, Xavi Hernandezek Lamine Yamal kentzea erabaki du, nire ustez eta nire iritzia da, soilik Rafinha kentzeak zentzu gehiago zuen, zergatikan diot hau. Bartzelonak nolabait ere oraindik Paris Saint-Germain oso erasokor zebilen, eta gainera jokalari bat gehiagorekin jokatzen uzten baldin baduzu Paris Saint-Germain are gehiago joango zaizu aurrera. Eta hor behar bada naiz eta Rafinhak atzealdean, Jules Kounderi edo Cancelori eta Kubarsiri eta estaldura egiteko aukera gehiago eman, esan genezake behar bada Lamine Yamalek arrisku gehiago sortzen duela batez ere kontraeraso horietan, Bartzelona une horretan kontraerasora joan behartzen, atzealdean sartzen bazen, eta 10 aurka txapeldunen ligan eta Paris Saint-Germainen aurka jokatzea zaila ez, oso zaila da, iaia ezinezkoa da, partida irabaztea, eurek zehaztasun minimo bat baldin badute behintzat, iaia ezinezkoa da, eta hor nik uste Xabik hanka sartu dela, eta hor jada joan egin zaien, hor gehiagoka esan bezala, 40. minutuan iritsi da, egia da kosta zaiola Paris Saint-Germaini, baina hor mehatxuka jarraitu du, Ousmane Dembele gainera bizati izan ditu, Bartzelona 11arekin jokatzen ari zenean, Montjuiken txistukadeketan ikuste erabat partidatik atera dutela, baina gero Araujo kanpora bota dutenean, jada pixka bat Bartzelona eta publikoa ere, presio bukle horretan sartu dira, orain zenbat jasoko ditugu edo, eta horra atera du Dembelek bere benetako errendimendua, eta Barkolaren pase baten ostean, bigarren zutoinean zain zegoen Dembele, eta bikain sartu du gola,
eta, Paris Saint-Germainentzat sekulako arnasaldia izan da, eta Bartzelonarentzat arazo ikeragarriak hasi dira hor. Bigarren zatia ere lehengo lepotik burua zutela hasi da, Paris Saint-Germain dominatzen, Bartzelona nola ala baloia hartzen zuenean Lewandowskiren eta Rafinharen bila joaten zen, jada zelai erdian ere partida hasieran zuen kontrola era bat galdu egin du Bartzelonak, era bat galdu du normala den moduan, eta bai, benetan gau beltza izan da gaurkoa kuleentzat, eta 54. minutuan, hortxe, Bitinak gola egin du, Arrafen pase baten ostean areaz kanpotikan hartu, eta Bitina benetan jokalari ikeragarria da, Realaren aurkako kanporaketan erakutsi zuen, Bartzelonaren aurka ere jokatu dituen bi norgehiagoketan erakutsi du zenolako jokalaria den, eta 54. minutuan bigarren gola sartu du, eta 71. minutuan iritsi da norgehiagokako beste jokaldi polemikoa, kasu honetan Kylian Mbappek baloia hartu eta Maisuki sartu dio gola Ter Stegeni ezkerraldetik penaltiz, baina aurretik Cancelok zango trabatu egin omen du Ousmane Dembele, erabat desabantaian zegoen Dembele, baina Cancelo oso azkar joan da, behar bada mantxoago joan behartzen Dembele ziuraski areatikan aterako zelako, baina ez du ongi neurtu Portugaldarrak, eta hori garesti ordaindu du Bartzelonak. 72. minutuan jada Bartzelona erasora joan da, Pedri kendu du eta Ferran Torres atera, Ferran saiatu da ez, baina ez zegoen norgehiagoka inondik inora Bartzelonak erasoan eraginkorra zen zerbait egiteko, egia da zerbait atera nahi bazuen hortikan jo behar zuela, baina Ferranek ezin izan du miraririk egin logikoa den moduan. Egia da, 56. minutuan Gundoganek sekulako ikeragarrizko aukera izan duela, hor alemaniarrak iaia zutoinaren ondotik jaurti du. Eta gero Paris Saint-Germainek Fabian eta Barcola kendu ditu, bi hauek sekulako norgehiagoka jokatu dute. Fabianena ikeragarria da Fabianena, zeinen ongi okupatzen duen zelai erdi osoa, ez? Eta baita ere areara gerturatu behar denean zeinen ongi gerturatzen den, eta Barcola jokalari gaztea da, baina etorkizun ikeragarrikoa. Behar bada hor badaude jokalari batzuk, ez? Lamine Yamal jada apur bat ikusten ari garenak, baina lehertzen ari direla, edo oraindik noski asko dauka egiteko Lamine Yamal, baina lehertzen ari direla. Barcola behar bada ez da lehertzen ari den jokalari, baina iruditzen zait lehertuko den jokalari bat izango dela. Oraindik ere oso gaztea da, esan bezala, eta gaurkoan sekulako norgehiagoka egin du, pase bat barne, berak ere eduki du aukera, Araujoren gorria bere eskutik etorri da, benetan partida biribila egin du Barcolak. 80. minutuan jada partida itxita zegoela, Zaire Emery kendu du eta Ugarte atera, Zaire Emery gaurkoan behar bada ez du beste norgehiagoka batzuetako zera hori eduki, distira hori, baina kontua kontu horixe, nahikoa egin du norgehiagokan, eta Ugarte atera du, Ugarte zelaian oreka mantentzeko atera du Luis Enriquek, eta gero, Xabik, jada Xabi bota egin du epaileak, badira partida batzuk, Xabik ez dituenan bukatu ere egiten, eta gero Cancelo eta De Jong kendu ditu, Fermin eta Joao Felix sartzeko, baina jada norgehiagoka amaitua zen. Esan bezala, oraina eta geroa izan ditu norgehiagokak, 28. minutua erreferentzia hartuta, hor epaileak Araujo kalera bota baitu, eta hortxe joan zaio iaia norgehiagoka guztia Bartzelonari. Saiatu dira kuleak eta aurpegia eman dute, eta nik uste duintasunez esan diotela agur testu ingurua ipini den bezala ipini eta txapeldunen ligari, baina Paris Saint-Germainen aurka 10ekin jokatzea oso zaila da, eta Kylian Mbappé eta Ousmane Dembele bezalako jokalariak zelaian egonda are zailagoa. Polemika, Paris Saint-Germain finalerdietara sailkatu da, Bartzelona kalean da, orain liga besterik ez dute buruan kuleek, Bernabeura egin behar dute bisita, eta hor zer gertatzen den. Hauxe beraz, esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan agur.